Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi eta ongetorriak egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 11 dugu gaurkoa astelena, zubia jai egunak pasa ditugu, lanean gaude berriro ere eta gaurkoan kolaboratzaile bat izango dugu, Patxi Urrutia. Beti bezala gaurkotasuneko gaiak komentatuko ditu eta gainontzeko edukiak izango ditugu ere beti bezalakoak. Beraz, has gaitezen efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1931 urtean, Erresuma Batuko Legebiltzarrak Westminsterreko estatutoa onartu zuten eta bertan gobernu propioa zuten Zelanda Berria, Kanada, Hego Afrika eta Australia bezalako lurraldeei independentzia eman zioten. Era berean, 1987 urtean, Japoniako Kyotoko hirian herrialde industrializatuak berotegi efektua sorrarazten duten gasen erabilpena murriztea onartu edo adostu zuten Kyotoko protokoloa deituriko ituna sinatuz. Egin dezagun aurrera magazinarekin, gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur arratsaldeko 5:00 8:00 abenduaren 31 arte Nafarroako Errege Artxibo Nagusian Navarrorum erakusketa egongo da ikusgai 2000 años de documentos navarros sobre el euskera. Doakoa. Bihar Katakrak liburu dendan arratsaldeko 4:00 tailerra eskainiko da Tresna Internazionalak, sexu eta ugalketa eskubideak eta garapen iraunkorraren helburuak izenburua duena. Doakoa. Bihar ere arratsaldeko 6:00 Nafarroako liburutegian poesia errezitaldia eskainiko da 100 años de gloria fuertes en la memoria izenburuarekin. Doakoa. Bihar arratsaldeko 6:00 Hezkuntza Departamentuan giza katea egingo da Hezkuntza Departamentua inguratuz eta baita gobernua ere. Hezkuntza eraiki murrizketarik gabeko aurrekontuak leloarekin, antolatzaileak LAB, Steilas eta ELA sindikatuak dira. Bihar arratsaldeko 7:00 Nafarroako Errege Artxibo Nagusian Navarrorum erakusketaren barne hitzaldi bat egongo da eta Euskarabideko Paula Casares Corrales izango da egingo duena. El euskera en la Navarra de los siglos XX y XXI izenburuarekin doakoa da. Bestalde, asteazkenean arratsaldeko 8:00 Baluarte Jauregian piano kontzertua eskainiko da Judith Jauregiren eskutik. Sarrera 12 euro balio du. Asteazkenean ere zertxobait lehenago 4:30 eta geroxeago ere 6:30 ikuskizuna eskainiko da, aurrendako izango da Pirritx Porrotx eta Marimototxen eskutik. Borobilean ikuskizuna izango da eta sarrera 7 euro balio du. Asteazkenean ere arratsaldeko 8:00 Zentral Cafe Antzokian UPNako Campus Music lehiaketa eskainiko da, doakoa. Asteazkenean ere egun berean eta ordu berean arratsaldeko 8:00 Idiot Show antzerkia euskarazko antzerkia ikusteko aukera egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan. Sarrera 8 euro balio du. El dinero a las ONGs, pero ¿quién ayuda a los bancos? ¿Quién les echa una mano? Egunkarietako azalak aztertzeko unea iritsi da eta bete bezala hasiko gara Diario de Navarra egunkariarekin. Goikaldean 3 berri ditugu. Egu berrietako loteriak batez besteko 59,32 euro suposatzen du Nafar bakoitzeko. Bigarren berrian turistek Iruñea alaitzen dute zubi euritsu batean. Hirugarrenean goizalde haizetsua eta eguraldi aldakorreko astea, baina euri gutxikoa Nafarroan. Azpian lerroburu nagusia daukagu, gazte nafarrei eragiten dien papera agerraldiak 300 kasu sorrarazi ditu dagoeneko, beherago hurrengo berria dugu, Kataluniako Ezker Errepublikarrak 21 deren aurkituko duen aurkari nagusia herritarron alderdia dela dio.
Ondoan azaleko argazkian Osasuna taldeko Kike González ageri da, lurrean lokatzaz beteriko atzoko partiduan eta hurrengo lerroburuak laguntzen dio. 1-0 larrialditik atera gabe. Azkenik ezkerrean bi berri agertzen dira. Ahal dugu txostena ireki dio bere idazkari nagusi ohiari Laura Pérez, eta azkenik bestalde Armada Gobernuak tiro eremuaren luzapena oztopatzearen beldur da. Diario de Noticias egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian 2789 ikasle nafarrek behar bereziren bat du hezkuntzarloan. Alboan horiz nabarmenduta, ana deituriko ekaitzak 100 km/h haizeak uzten ditu Nafarroan. Ondoan eskuinean 3 berri ditugu, lehendabizikoa zerbitzu kontratuak 3 urte maksimoko luzeera izango dute, bigarrenean, asteazkenean PSOEk Andaluziako enplegu erregulazio espedientearen inguruko epaiketari aurre egin beharko dio, eta hirugarrenean Durangoko azoka amaitu eginda 5 egunetan zehar 110.000 pertsona izan eta gero. Azpian grisez nabarmenduta, Nafarroako Ahal Dugu alderdiak txostena ireki die Laura Pérez eta Fani Carrillo parlamentariei. Behek aldean azaldeko argazkian, Osasuneko Klere ageri da Real Oviedo futbol taldeko Jeboaren kontra jolasten. Hurrengo lerroburua irakurri daiteke. Lokatzan Osasunak bere zoritxarra luzatzen du eta Oviedoren kontra erortzen da 1-0 hiru makilen artean jaurti gabe. Gara egunkarian hau dugu. Lerroburu nagusian, itxaropenak zuhurtasunarekin nahasten dira Pariseko martxa eta gero. Bere ezkerrean berri hau ageri da. Kupeko hautagai zerrenda koralak Errepublikarako aurpegi berriak. Goikaldean jarraituz, eskuineko aldean euskaraz dagoen lerroburu hau dugu. Kulturgileak eta ekoizleak pozik Durangoko 52. azokarekin. Azpian azaleko argazkian, PA Korsika alderdia bigarren bueltan izan duen arrakasta ospatzen ageri da, eta lerroburua alase dio. PA Korsika arrakastatsua atera da bigarren bueltan eta indarre hartzen du Macron lehendakariaren aurre. Bukatzeko behean kirolari dagokionez, Errealak krisian sartzen da eta Atletika igotzen hasten da bere derbiaren aurretik. Euskal Herria Irratiko webgunea aztertuz bukatuko dugu. Misericordia etxeko langileak greba mugagabera joateko prest. Hori da lehendabizikoa eta horren alboan zatoz Olentzerori ongi etorri festa egitera ageri da. Beherago, zerrenda bakarra ezarri aurretik, iragankortasun epea nahi du ahal duguk 2 zerrendarekin. Oraindik beherago, aurrekontuei egindako zuzenketak aztergai gaurtik hasita eta honen ondoan denboraleak 100 km/h haize boladak ekarri ditu Nafarroara. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki. Hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Fronte bat pasa ondoren euriak lasaialdi bat emango digu. Arratsaldean berriro okerrera egingo du, elur kota jaitsi egingo da
eta 600-700 metro inguruan egongo da. Temperatura jaitsi egingo da eta balio baxuenak gauean neurtuko dira. Egunaren lehen partean 1000 metrotik behera egongo da elur maila, goizaldean 600-700 metro inguruan. Zaparra da kantauri isurialdean botako ditu batez ere eta gainerako tokitan ezer gutxi egingo du. Arratsaldean elur kota oso bizkor igoko da eta atertu egingo du. Mendebaldeko haizea bizia ibiliko da kostaldean baina gainerako tokitan suabeago. Eguna bukaeran haizeak hego-mendebaldera egingo du eta indarra galduko du. Giro hotza izango da oro har, 10 gradutik beherako hozberoa espero dugu. Araba eta Nafarroko zenbait tokitan izotza botako du. Ikus dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta Antsoainekin hasiko gara. Joko patologikoa familiei zuzendutako hitzaldia abenduan. Antsoaingo udalak familiei zuzendutako hitzaldia antolatu du joko patologikoa izenburua duena. Adikzioan ez erortzearen ingurukoa izango da eta abenduaren 14ean emango da. Bestalde, euskara bultzatzeko plataforma digitala ERA sortu egin dute, euskara bultzatzeko helburuarekin euskaraz ikasten duten haurren gurasoei laguntza eta baliabideak eskaintzeko eta seme-alaben ikas prozesua osatzeko balio izango du. Gazteentzako sukaldaritza tailerran parte hartzeko deialdia ere luzatu egin dute, gizarte zerbitzuak, udaletxeko berdintasun arloak eta Arrobi gaztelekuak gazteentzako sukaldaritza tailerra antolatu dutenak izan dira. Helburuak janaria prestatzen eta ongi jaten ikastea da, lantaldean aritzea, berdintasunezko erlazioak eta arduren banaketak sortzea eta beste batzuk gehiago ere. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Zure saltokia geure bizitza iragarkia. Bihar abenduaren 12an, zure saltokia geure bizitza deituriko espota zabalduko da Facebook eta YouTubeen. Antsoaingo egun saltokia hartu dute parte eta bere egunerokotasuna erakusten duen bideoa izango da, egu berriak abia puntutzat hartuta. Aranguren herriarekin jarraituko dugu. Mutiloako eskola publikora sartzeko bidea urbanizatzeko obren kontratazioa. Eskaintzak aurkezteko lekua eta data 2018ko urtarrilaren 4ko ordubiak arte izango da Mutiloa plazan dauden udaletxeko bulegoetan astelehenetik ostiralera, 9:00-etatik ordubietara. Xehetasun gehiago udalaren webgunean. Bestalde, Barañaingo herrian, elkartasunezko lentzero jostailu bilketa abenduaren 19 arte. Aurten berriz ere, jai batzordeak eta udalaren kultura arloak elkartasunezko jostailu bilketa antolatu dute. Neska mutiko bakar bat jostailurik gabe gera ez dadin. Anima zaitez eta parte hartu, xehetasun guztiak udalaren webgunean. Arropa eta oinetakoak biltzeko zerbitzu berria ere eskainiko da. Arropa eta oinetako erabiliak biltzeko berariazko 85 edukiontzi ipiniko dira Iruin herriko hainbat herritan, haien artean Barañainen. Merkataritza etorbidean jarriko da eta asmoa arropa eta oinetako erabilien biltzea erraztea da, ondoren berrerabili edo birziklatzeko, xehetasun guztiak udalaren webgunean. Azkenik Iruinean berri hauek ditugu. Gazteriaren etxeak sukaldaritza tailerra antolatu du abenduaren 18tik 20ra. Egu berrietan familiari harritu nahi dionak aukera paregabea du. Janaurrekoak, plater nagusiak eta postreak prestatzen ikasteko tailerra eskainiko da 14 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzenduta. Inskripzioa Gazteriaren etxean. 200 pertsona baino gehiago apuntatu ziren Hemingwayren inguruko ekintzetara zubian eman zirenak. Bisita gidatuak, hitzaldiak, proiekzioak, euskaraz eta erakusketa bat besteak beste izan zen Iruñako turismo bulegoaren eskaintza. Eta bukatzeko udalak ikuskizunen eta establezimendu publikoen ordutegia luzatuko du Gabonetan. Konkretuki abenduaren 25ean, urtarrilaren 1ean eta 6ean egingo ditu ordutegi aldaketa horiek. Tabernak goizeko 6ak arte irekita egon ahalko dira musikarekin eta 11etara arte musikarik gabe. Diskotekak goizeko 8:30 arte musikarekin. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea.
Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia sarriguren kurrikuluna bidali partes@sigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017-2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez, eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfllingua.com helbidera. 2 erizain behar dira, goizez edo arratsaldez lan egiteko. Iruñan interesatua bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com helbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatua bidali kurrikulunak javierallumier@hotmail.com helbidera. Gozogile laguntzailea behar da Atarrabian, ordutegia, goizeko 5 eguerdiko 12. Kurrikuluna bidali baltasarjorgeperez@yahoo.es helbidera. Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira, ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da, Iruñaldean lanaldi osoan, astelenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro. Kurrikuluna bidali procesoauxiliar@gmail.com helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da, Iruñaldean oporraldia betetzeko, urteko soldata gordina 19.762 euro. Kurrikuluna bidali seleccioneducadoresociales@gmail.com helbidera. Jangelako zerbitzaria behar da, Zizur txikian, ordutegia 12-tik 5 arte, eta astean 2 egunez, arratsaldeko 8-tik itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bideabi.com helbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin, lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali juanelizalde@petronavarra.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera.